Eskerrik asko dan hori, etortziarren, eskerrik asko Elgoibarko Izarra Euskal Elkartekoi, Udalekoei, eta eskerrik asko Danot Bat Group eta IMH-ekoi ere bai. Ekimen hau, ekimen honek, herri ekimena, erakunde publikoak, administrazioa eta ekimen pribatua lotzen ditu, eta nik uste dut hori dela, bideetako bat gaur berbagai eukiko dugun egoerari aurre egiteko. Prestatzen den bitartean, nik irakurri egingo dut batez ere, hitzaldia ordu erdi dalako eta normalean galdu egiten naizelako, hariak galdu egiten ditu dalako, orduan parkatuko didazu, baina irakurri egingo dut batez ere hitzaldia. Egiten duguna gara, jasotzen duguna gara. Sortzen duguna gara. Asko sortzen dugu eta kalitate itzelezkoa. Eta ez da nahikoa. Eta ezin dugu galtzen duguna, egiten duguna galtzen utzi. Lan eskerga egiten ari gara gure sormen lanak ahalik eta herritar gehienenganaino iritz daitezen, eta ez da nahikoa. Gure herrikideek, gure euskarakideek, gurako dute erdarazkoa. Amnesia kulturala, pandemia, bilaka daiteken zantzoak daudela, ohartarazi digute, baina antza, gure telefono gorriak ez du koberturarik. Eta antza, gure alarmak, mutuak eta ikustezinak dira. 2018ko maiatzaren 22an, eta hori sarean daukazue, Andoainen burutu genituen zenbat gara nondik jo euskal kultur kontsumoaz jardunaldietan esandakoak, eta ondoren jakinen 226. zenbakian datozenak, horiek hartuko ditut eta aleginduko naiz hortik tiraka aurrera egiten. Irudipena baitaukat, hori dela gure gabezia handienetako bat, ez dugula puntuka egiten. Ez dugula, olako jardunaldiak antolatzen ditugula, baina hemendik olako jardunaldietatik ateratzen diren eduki galdera zalantza proposamen horiei ez diegula urrengoetarako heltzen, eta ematen du zerotik hasten garela berriz. Eta askotan, nik neu behintzat, neure burua entzuteaz aspertuta banago ere iruditzen zait, errepikatu egin behar dugula, eta behin eta berriz esan gure hitzak, behin eta berriz errepikatu. Han esandakoak jakinen daudenak eta sarean daukazu ere, han eman ziren bai Josua Mesagaren hitzaldia, bai geroko mai ingurua, nik galbaetu ditut ideia batzuk eta horiek irakurriko dizkizuet. Sozializazioa bere bizikoa da, ez soilik pertsonaren hizkuntza ohiturak ezartzeko, bai eta bestelako kultur praktikak bideratzeko ere. Gaur egun kultura digitalaren inguruan sortzen ari dira sozializazio bide berriak. Kulturaren digitalizazioa, informaziorako trukerako sareekin batera, sozializazio moduak aldatzen ari da eta oso arin gainera. Hainbaten ustez, hemendik urte gutxira gure kultur konsumoa nagusiki digitala izango da. Oro har, biztan da komunikazio eta kultur industria sendoa izatea dela gakoa. Komunikazio eta kultur industria sendoak. Horiek baitira jendearen gana iristeko ezinbesteko bideak. Eta gaur egun euskarak dituenak oso ahulak dira. Ezinbestekoa dugu kultur estrategia sendo bat gauzatzea. Kultur krisia ez da azken hamarkadetan bizi izan dugun krisi ekonomikoa baino txikiagoa eta herri gisa dugun etorkizuna dago jokoan. Horregatik, aspaldi dela politika ekonomiko indartsuak diseinatu eta baliabidez hornitzen diren bezala kultur politika sendoak ere behar dira. Utzi beharra dago kultura aisialdi luzu edo garai honetarako zerbait bezala ikusteari. Kultura eta hizkuntza dira euskaldunoi izateko motiboa ematen digutenak. Kontratu sozial berri bat egiteko tenorean gaude, eta lege berriaren lehen lerroak adierazpen hau izango du.
Euskal herritarren lehen hizkuntza euskara izango da, eta bigarrena munduko beste edozein. Kontratu sozialak bigarren urrats baten premia du. Euskarazko kulturaren legea. Euskarazko kulturaren legea. Idatzi, onartu eta bete. Atomizatuta eta saretu gabe jardun dugu luzaroan, eta elkarrengandik ezean, alferrik xautzen ditugu ekimen berriak abiatzeko urrezkoak lirateken baliabide eta indarrak. Ni guztiz bat nator adierazpen hauekin, eta adierazpen hauek honako galderak sortzen dizkidate. Nork erabaki behar du kultur estrategia? Nork sinatu behar du kontratu soziala? Nork idatzi behar du euskarazko kulturaren legea? Nortzuk osatu behar dugu sarea? Guztiz bat natorrelako galdegin gura dizuet, hirugarren personako aditz neutro eta ardura saiesten duten horiek erabiltzeari utzi, eta sujetu politikoak nor garen eztabaidatzen, proposatzen eta adosten hasi gaitezen. Nik proposamen bat botako dut. Kulturgintza ekosistema bat da, enegarrenez esan dugu, eta orain arte inork ez digu kontrakorik esan. Beraz, jarraituko dugu esaten, ekosistema hori martxan jarri arte. Euskal kulturaren arazoa estrukturala da. Euskal kulturak bizi duen egoerari aurre egiteko modu bakarra, eta hau azpimarratu nahi dut, gure iritzia delako, edo behintzat nire iritzia delako, modu bakarra euskal kulturaren ekosistema osatzen dugun eragileen arteko auzolana, elkarlana eta sinergia da. Hau, gaurko eguna, horren adibide bat da, elkarlanaren adibide bat. Nortzuek osatzen dugu euskal kulturaren ekosistema, enegarrenez esango dugu, sortzaileek, herritarren ekimenetik sortutako kultur eragileek, erakunde publikoetako langileek, erakunde publikoen ardura hartzen duten politikariek, kultur industriako langileek, hezkuntza arautuko zein ez arautuko hezitzaileek, gurasoek, kazetariek, sale aktiboek, eta kulturarekiko herritar pasiboek, bila joan gabe ere, kultura espainol, frantzez, zein ingelesa, etengabe, ezelango aleginik egin gabe, egunero uholdean jasotzen duten herritar pasiboek. Eta gure ekosistema hau, Josu Amezagak ohartarazi gintuenez andoainen beste behin, katarro batek hiltzeko zorian dago. Gaixorik dago eta katarro batek hil egin dezake. Eta hori ez diot nik. Hori dio urteetan euskal kultura ikertzen, aztertzen eta proposamenak egiten ibili den talde bateko kide bat. Nor taldeko kide bat. Batek esan du. Eta salbuespenak badaude, erakunde publikoak gobernatzen dituzten alderdi politikoen eta kulturgaintzaren ekosistemako gainontzeko eragileen arteko harreman gatazkatsua da, katarro horren eragile nagusienetakoa. Eta salbuespenak badaude. Herri askotan daude salbuespenak. Baina Euskal Herria bere osotasunean hartuta eta gure kulturgintzaren ekosistema bere osotasunean hartuta, nik esango nuke katarro horren eragile nagusia harreman gatazkatsu hori dala. Elkar ulertu ezin hori dala. Eta sendabidea erabateko jarrera aldaketa batean dago. Erakunde publikoak herritarronak dira, ez alderdi politikoenak, peiokeriak esaten hasiko naiz. Urteak daroatzagu aldarrikatzen erakunde publikoak kulturgintzaren ekosistemaren barruan beste eragile bat direla. Oso eskumen garrantzitsuak dituztenak, politikoki, ekonomikoki eta juridikoki zalantzabarik, baina beste eragile bat dira. Eta ezin dute inork aitortu ez dien gidaritza hartu. Espada kultur ekosistema osatzen dugun gainontzeko eragileok gidaritza hori aitortzen diogulako. Eta hemen orduan beste galdera potolo bat aitortzen diegu.
Xabier Gantzaraini irakurri eta entzun diogu oraintzu, zuloa saiakera txundigarrian, nire uste personalean, honakoa. Arte frantsesa badago, arte espainola badago, arte alemana badago, baina euskal arterik ez dago. Zergatik guk ez dugulako estaturik. Eta estaturik ez dugunez ez daukagu kulturarik. Zeren gaur, ezin baita esan euskal kultura, euskaraz pentsatu, sortu eta gauzatutakoa denik, euskaldunak astoratu barik. Euskal kultura frantsesez pentsatu, sortu eta gauzatutakoa ere bada argudiatuko dizutelako. Estatu bat ez duenak ez duelako arterik, estatu bat ez duenak ez duelako kulturarik. Horregatik txoratzen gara euskaldunok Espainiako sari nazionalak ematen dizkigutenean. Edo gure liseoak Frantziako onenak direnean. Ez dugulako estaturik. Ostera, nik uste dut guk kulturgintzaren ekosistema osatzen dugunok izan dezakegula estatu ikuspegia. Euskal Herri osorako. Eta herri ikuspegia herriz herri. Estatu ikuspegia Euskal Herri osorako eta herriz herri, herri ikuspegia. Azken 10 urteotan, itun nazionala, estatu ituna, akordio soziala, kulturgintzaren autodeterminazioa bezalako ideia, kontzeptu eta proposamenak errepikatu ditugu gaur bezalako topaketetan zein idatzizko artikulu andanatan. Zeren zain gagoz, zeren zain gaude. Nik estatu ikuspegia proposatzen dizuet euskararen lurralde osorako, lehen esan dudan bezala. Elkartu gaitezen ekosistema osatzen dugun Euskal Herri osoko eragileak euskal kulturarentzat. Estrategikoa zer den behingoz eztabaidatu, proposatu, adostu dezagun. Behingoz. Artikulatu gaitezen, saretu gaitezen, batzuetan auzolanean, besteetan elkarlanean, sinergian beti, eta har ditzagun premiazko neurriak, alarmek urteak daroatzatelako piztuta, urteak daroatzatelako piztuta. Euskararen herria, 3 administrazioetan zatituta egotea da euskal kultura normalizatzeko dugun oztoporik gaitzetako bat. Euskal kulturaren biziraupenerako ezinbestekoa da Ipar Euskal Herriko, Nafarroako eta EAeko kulturgintza artikulatzea. Hori ezinbestekoa da, eta hori da estatu ikuspegia izatea. Eta izan dezagun herri ikuspegia hasi txikienetik eta hiririk populatuenera. Jar ditzagun martxan kulturbirguneak, kulturmaiak, kulturforoak, deitu nahi duzuen bezala. Elkartu gaitezen herriz herri, kulturaren ekosistema herriz herri osatzen dugun eragileok. Emaitza oso onak ematen ari diren adibide asko ditugu Euskal Herrian. Baditugu. Eta nik galde egiten dut horietatik ikasi eta martxan jarri behar ditugula herri guztietan. Foroak, bilguneak, tokian tokiko kulturgintzaren ekosistema osatzen duten eragile guztiei zabalik. Kultura ere politika delako, politika kulturgintzarako baliatu behar dugu, ez etekin politikoetarako. Subjektua kulturgintza da, kultur ekosistema da, ez soilik eragile politikoa. 2018an Elgoibarren berriz ere, zein dira gaur egun gure kulturgintzak dituen premiak galdetzen diot neure buruari. Eta zuei erantzuten dizuet, estatu eta herri ikuspegi batetik, zaleak sortzea dela orain gure premia nagusia. Ez ezerezetik, dagokenetik baino, potentzialitatetik baino, gure arazoa euskaldunak euren kulturara, euren herrira, euren izatera erakartzea da. Zeren zale potentzialak baditu euskal kulturak. Eta
horiengana jo behar dugula iruditzen zait. Zergatik eta zertarako ekosistema osasuntzu bat eukitzeko eta ez ahul bat, ez beti katarro batek noiz hilko zain egongo den ekosistema bat eukitzeko, sortzaileak izango diren zaleak behar ditu euskal kulturgintzak, amateurrak eta profesionalak. Antolatzaileak izango diren zaleak, herri ekimenetan edo erakunde publikoetan arituko direnak. Industriari emanak biziko diren profesionalak bihurtuko diren zaleak behar ditugu. Kultur kazetaritza jorratuko duten zaleak behar ditugu. Etxean, hezkuntza arautuan, ez arautuan, astialdian, transmisioa bermatuko duten zaleak behar ditugu. Bestela, ez dugu egundo sistema osasuntzurik izango. Bestela, prekarietatea gaitz kroniko eta sendaezina bihurtuko zaigu. Bai, eta zaleak nola sortu. Hori da afera. Guk 2015an jalgi egitasmoa izan daitekenaren inguruan, edo izango denaren, edo igual izango ez denaren, baina hor bildu ginen Bertsozale elkartea, Topagunea, Euskal Herriko Antzerki Zale elkartea eta Ahotsenea. Eta hor egin genuen irakurketa bat. Eta gure ustez, Euskal Kulturgintzak 2015an 4 gabezi nagusi zituen. Bat, sormena pertsonaren garapen integralerako ezinbesteko bitarteko gisa era sistematiko batean lantzea heziketa prozesu osoan, bai hezkuntza arautuan zein ez arautuan. Bi, Euskal Herriko plaza fisiko eta birtualetan bertoko kulturgintza nagusi izatea. 3, sortzen dugun hori gure herrikide guztienganaino iritsiko dela bermatzea. Eta 4, transmisioa, sozializazioa, esango lukeen bezala Josua Mesagak, bermatzea. 4 gabezia horiek betetzeko ekosistema bezala jokatu behar dugula ere ondorioztatu genuen. Zergatik? Gure ustez, Euskaldunok auzolanean ardazturiko kulturgintza antolatu behar dugu eta eraginkortasunari loturiko arrazoiengatik egin behar dugu horrela. Euskarazko kulturgintza bideragarririk egitekotan gaur-gaurkoz auzolanean ardaztua behar du. Herri antolakuntza motore dela, lan instituzionala eta komertziala, industriala batuz. Gaur eguneko jardunean elkarri ikasi diogu sortzaileak eta euren lanak ikusgarri egiteko ahalik eta herritar gehienenganaino heltzeko bideak geuk ibili behar ditugula inoren zain egon gabe. Zelan egin hori. Adibidez, sormena pertsonaren heziketa prozesu osoan hezkuntza arautuan zein ez arautuan, formalean zein ez formalean etengabe landuta. Zergatik? Edozein sormen prozesuaren aurretik, sortu aurretik jaso egiten dugulako eta jasotzen dugun hori bizigaren komunitatekoa izan ez gero, erreferentziak, ereduak, laginak, adibideak, bertokoak izan ez gero, bertoko sortzailea ikusgai bihurtzen dugulako. Eredu, bere bidea jarraitzeko edota ukatzeko, baina gurea, gure eredua. Horraz gaitezke sortzailea eta bere lana ikusgarri bihurtzen. Hori 2015an izan zen. Gero konturatu ginen, eta hau gaitz handi bada, ez saretuta, ez artikulatuta egotearen gaitz bada, 4 gabezia nagusi hori erantzuteko gu bakarrik ez ginela gai, ez genuela indar nahikorik. Eta orduan, gure uste arroan, 4 gabezia horietatik gaur egun larrienak direnei erantzuten ahalegindu beharko genuke. Eta zein dira gure uste arro horretan egun Euskal Kulturgintzat dituen premia larrienak? Komunikazioa, edapena, zabalkunde eskuragarritasuna eta transmisioa, sozializazioa, hezkuntza arautuan, astialdian, etxe giroan, gure eguneroko bizimoduan. Soziologian sozializazioa deritzoten horretaz ari gara gu komunikazioa, edapena, eskuragarritasuna eta transmisioa aipatzen ditugunean. Sozializatzen asmatzea da gakoa. Gaur egun digitalizazioa sozializazio modu berriak eskaintzen ari da eta sozializazio modu berri horien bitartez eskaintzen den kultur konsumoak gora egin du nabarmen. Euskal kultur ekosistema osatzen dugunok
inbertsio handi eta epe luzerakoak egin beharko genituzke interneten, baita egun kulturgintzaren sozializazioan paradigma aldaketa erabatekoa dakarren horretan. Baina zenbat herrik inbertitzen du bere kultur ondarea bildu, antolatu, eskuragarri jarri eta transmititzen? Gutxiegik. Inbertsioak egin behar ditugu gure ondarea ondasun bilakatzeko. Inbertsioak egin behar ditugu kultur ekoizpenek gure kulturgintzak dituen behar izanei erantzun diezaioten erdal merkatuaren premiei baino euskal merkatuaren premiei erantzun diezaieten. Gure belaunaldi berriek sozializatzeko erabiltzen ari diren bitarteko horretan egin behar dugu inbertsioa industria mailan. Ahul gaude, baina indartsuak ere bagara. Zertan gara indartsuak gure ustez euskalgintzan eta euskal kulturgintzan hamarkadetan egin dugun lan eskergak ematen digun zilegitasuna eta bermea aldarrikatu behar ditugu, euskal herritarren gehiengoa jabetu dadin, kultur ekosistema osatzen dugunok gu geu garela Euskal Herrian hizkuntza politika zein kultura politika gidatu behar dugunak. Gu auzolaneko logikan gara indartzu. Auzolanak jenteaz eta espazio publikoaz daki bat, zati bat, eskalan, mugitzen gara. Noski, harremanez ari gara, eta horrek humiltasun eta energia handia eskatzen ditu. Beste norbanako zein taldeen berri jakin eta ezagutzea, helburuak konpartitzea, elkarrekin lan egiteko prestutasuna eta nahia. Horrek, merkatoren logikan agintzen eta administrazioaren logikan eragiten duen zenbakien balore eskalan ere irabaztera garamatza. Hasieratik gara gehiago, baina gainera kontua da sortzen duenak gozatu egiten duela eta gozatzen duenak erakarri egiten duela, bildu egiten duela. Euskaldunok auzolanean ardaztuta instituzioen eta merkatuaren logikak barneratzen dituen kulturgintzaren alde egin behar dugulakoan gaude. Horrek esan nahi du merkatuan eta instituzioetan ere landu behar dela auzolana. Eta herri ekimenak autoritatea irabazi egin behar duela eta begirunez jokatu. Bart amets egin dut jardunaldiotatik bilera baterako deia etorriko dela. Ez dut oso, ametsa oso lanbrotuta ikusten dut, baina ez dakit dan Kristina edo Txino edo, bueno, alako baten itxura dauka, eta bilera horretan ikusten dut Euskal Herri osotik etorritako hainbat eragile, motxila, lepoan eta irribarretxu eta elkarra gurtzen, eta hor gaude etxe oso zabal baten atarian. Lainoak daude eta eguzkia ageri da laino artean. Eskerrik asko.